Abenduaren 16. Egun urduria da gaurkoa euskal preso politiko eta gure senidontzako. Urduria, Espainiako erreinuak beste trampa legal bat prestatzen ari delako gure senide eta lagunak espetxean ilegalki preso mantentzeko. Trampa bat, giza eskubideen Europako legeen aurkako beste trampa bat. Eta atentzioa nagusi den egun honetan, beste trampa legal bat makinatzen ari den honetan, etxeatetik konponbidea aldarrikatzeko eguna izango den urtarriaren 10 mobilizaziora dei egin nahi diogu euskal gizarteari. Gogoratu eta apuntatu urtarriaren 10. Denok, euskal jendarteak eta giza eskubideen urraketen aurka gauden guztiok hitzordua baitugu. Urtarriaren 10 Bilbon, arratsaldeko 5:30 abiatuko den mobilizazioan. Ardura, konpromisoa, etorkizun hobe batelako zubia eraikitzean Bilboko hitzorduak garrantzi handia izango du. Garrantzia dispertsioarekin amaitzeko. Beste argi bat jarriko dugulako guztion artean. Dispertsioak preso dauden gure senideen eskubideak urratzen ditu, baina baita gureak ere. Astebururo, milaka kilometro egitera bertzen gaituzte. Astebururo, une oro, gure eskubideak urratzen dituzte sistematikoki. Eta honekin amaitzeko ordua iritsi da. Aski da esateko ordua iritsi da. Urtarriaren 10 denok Bilbon egongo gara. Euskal gizartean argien oihukatzen duen bakerako pausua aldarrikatzen. Dispertsioarekin lehenbailen amaitu beharra dagoela isiltasunarekin aldarrikatzen. Urtarriaren 10 2014an dispertsioak 10 istripu eragin dituen honetan. Urtarriaren 10ko asteburuan ere urduri egongo gara. Baina oraingoan gure urduritasunak ez du errepidetan egin beharreko milaka eta milaka kilometrokin zerikusirik izango. Ez eta milaketa, kontrol edo segurtasun arkuekin zerikusirik izango. Itxaropenak sortzen duen zirrarak hartuko du Bilbo. Itxaropenak gure bihotzak, gure estarriak Euskal Herria blaituko duelako. Itxaropenaren izenean, konponbidearen sedean, asteburu horretan gure bizita eskubideari uko egingo diogu. Uko? Bai, uko. Bilbon, Berlingo harresia bezalako den espetxe politikarekin betirako amaitzeko. Oxigenoa dira guretzako bizitak. Maite ditugun horiekin minutu batzuk igarotzeko dugun aukera bakarra direlako. Guk gehien maite dugun horri uko egiten diogu eta hala jendarteari duen horri uko egitea eskatzen diogu. Gure oxigenoari uko egingo diogu asteburu batez Bilbon guztion artean haize bolada berriak sortzeko. Oxigeno berria sortu eta bidea argitzeko. Mendeku politikaren aurrean konponbidea aldarrikatzeko. Espetxetara bidean egon beharrean kale hauek Bilbo kaleetan egongo garelako, zubiak eraikitzen. Espetxe politika honi betirako agur esaten. Eta 2015ko lehen asteburuetan errepidetan egongo bagara ere, espetxe politika honi eta giza eskubideen urraketei 2015an amaiera emateko ardura guztiona da. Euskal jendarteak itxaropena aldarrikatzen duelako. Euskal jendarteak giza eskubideen urraketekin betirako amaitzeko eskatzen duelako. Euskal jendarteak hitzak eta pausuak exigitzen dituelako.